Sa Eskunza hezkuntza Talán. Consejera Ministra de Educación y Formación Profesional, responsables de la Federación Mundial y representantes de centros, buenos días. Hoy tenemos el pleno en el Parlamento Vasco en Vitoria y desde aquí ría de Mangere, tu Euskadi Basque Country. gurezaatu gorea da munduko federazioak Euskadi aukeratu izana nazioarteko Biltzarra hau egiteko. Pandemiak bi urte zazerattzeera behartu zuenez, orain gogo eta ilusio gehiagorekin hartzen zaituztegu. La formación profesional se encuentra estretzen. Lanbide eziketak lotura estua du gure historiarekin, gure herriarekin, tradizio industrialeko eta komertzialeko herrialdea gara. Lanbide eziketa, gure industria sarearen sustatzaileak eta langileak prestatu ditu. Gaur egun, hogeita iru jardeu sektoreri ematen di estaldura eta lehentasuna da erakundeentzat baita enpresa munduaren ere. Euskaraz, auzolanak hitzak ondasun komun baten aldeko lankidetza adierazten du lanbide ezik eta adibide ona da. Enpresekin lankidetza estuan lan egiten dugu helburu hauekin. Prestakuntza beharrei aurre egitea, gazteen artean ekintzailetza bokazioak sortzen laguntzea eta ikasleen prestakuntza dual praktikoa erraztea. Auzo lana ere agertoki global batean. Elkano Euskal Nabigatzailea zen eta nazioarteko bokazioa beti izan dugu lagun. Europako politikakin koordinatuta lan egiten dugu. Gure asmoa da, Euskal Lanbide Eziketaren nazioarteko erreferentzia finkatzea eta kongresua hau berriz helburu horretan laguntzea. Agertoki globalean egingo dugun eraldaketa berde, digital eta sozial irukoitzerako prestatuta dauden gazteria bat nahi dugu. Aurrera egiteko, etengabe dago betu beharra. Gu, etengabe, munduan zehar bultzatzen diren praktika oberenak ezagutuz eta ikasiz. Beti ere gure ikasleen eta gure enpresen mesedetan, azken finean gure gizartearen mesedetan. Amaitzeko, espero dut biltzar aberazgarria izatea denontzako, eta espero dut baita ere ondo igarotzea egun hauek gure artean. Este kongreso es una op kongresu hau lanbide eziketaren ADN-aren parte den etengabeko hobekuntzarako aukera bada. Hemen esperientziak partekatu eta trukatuko ditugu proiektu berritzaileak ezagutu eta elkarrekin lan egiten jarraitzeko personak topatu gaztei eskaintzen diegun zerbitzua hobetzeko. Espero dut kongresua arrakastatua izatea eta euskadin egingo duzuen egonaldiaz gozatzea. Eskerrik asko.